Poemekin zerura naramazu egaz, zuk ere maite nauzu ta idatzi beraz. Baina ikusi ditut gainera erderaz, zu erderaz ez zara moldatzen ainerraz. Zu erderaz ez zara moldatzen ainerraz. Izarrei begiratuz, Pauleren bi begi, ta poema idatzi, bihotzera tori. Enabil brometan ta, ze kontu ze ziri, lasai Paule Googleek kopiatu dit niri. Lasai Paule Googleek kopiatu dit niri. Unai gezurrik etzazu esan dira, interneten egon naiz goizean begira. Eta okerrena da, aurkitu dut dida. Ai, Blasotero, ai ama Blasotero, idatziak dira. Ai ama Blasotero, idatziak dira. Beraz Blasenak dira, enekien klub, baina beraia danik ez da lurrean zut. Eta zita bat hartuz, poema hauen truk, ze aurrez aurrekoan gehiago irabazten dut. Ze aurrez aurrekoan gehiago irabazten dut. Hasieran poemez naiz enamoratu, ta gero referentziaz ondo konturatu. Begi berdeak eta aibazen bat datu, begitara ez nauzu asko begiratu. Begitara ez nauzu asko begiratu. Ta orain begirada desafiantea, usteetan Paule aurrez nuen talantea. Berdin da zein trukoa, trampa zein tartea, maite mindu zarela da importantea. Maite mindu zarela